Kaixo, ongi etorri Oskolara, gaur gurekin Red Iron Squad, Gasteizko rock taldea. Oin arte! Red Iron Squad Euskal Herriko blues rockak azken aldian jaso duen haize boladarik freskoena da. Euren influentziak 60 eta 70ko hamarkadetan kokatzen badituzte ere, freskotasun hori mantentzen jakin izan dute. 2014an sortu zen Gasteizen. 2 urte beranduago maketa grabatu ostean, 2019ko urrian kaleratu zuten Go, 10 abestik osatutako euren lehenengo diskoa. Jokin baterian, Asier saxoarekin, Aitor eta Dani gitarrekin eta Txelai basuari kaina ematen izan genituen Oskolan, estudioan grabatzera sartu baino hilabete pare bat lehenago. Ongi etorri Oskolara, eskerrik asko hemen egoteagatik. Hemen gaude Red Iron Squadekin, gurekin daude Dani, gitarjolea, Asier saxofonista. Bai. Eta guratzean daude Aitor, Txelai eta Jokin. Red Iron Squad, ze demontre da hori? Hori duela urte batzuk irtendako izen bada eta egiatan izan zena taberna batean kuadriarekin hasi ziren hitz batzuk esaten. Brainstorming pixka bat. Bai, ingelera pasatu genituen batzuk. Hasi ginen hori zerbeza batzuekin apur bat katxondeoan, Eta azkenean, Red Iron Squad, zera hitz horiek, lotu genituen eta... Zerbait adierazi nahi du, edo esan nahi bat lauka? Ez bereziki. Red izateagatik edo... Iron Squad. Ez, egiatan ez du beste zentzu bat. Bai, izan zen hor garagardo artean sortu zen izen bat. Bai, ez dira da, bai. Eta nola klasifikatuko zenukete zuen musika, estiloa edo? Zaila da. Nik esango nu, nik normal esaten dut rocka egiten dugula, eta... Bluesa, ez da, jotzen dugu pixka bat, bluesa, hard rock... Bai, blues rock sartu dugu, baina hori, orokorrean rock and rolla da. Igual hainbat, rock and rollaren hainbat tarte ikutzen ditugu, baina eske hori hainbaten normala da. Abesti poperoagoak, gero ere abesti batzutan, batez ere abesteko eran punkarragoak edo... ezakite... Influentzia ezberdinak daukagu bakoitza, orduan bakoitza jartzen du bere zera abestian eta ateratzen da. Baina hori, gure etxea rock and rolla da, eta hortatik etorri gara danok. Igual, badago gure artean blueseroagoa dena, rockabiliagoa dena, hardcoreta dena, gero egia da punka bizi izan dugula txikitatik. Baina, rock and rolla egiten dugu. Bakoitzak bere ekarpena egiten du, eta zelan, zarete, orain zate bost, lehen 6 zineten, eta zelan elkartu hainbeste buru hor lan egiteko, baten batek elkartzen ditu ideiak eta guztion artean, zelan egiten zuen? Bai, normalean ideiak iristen dira, batek ere ematen ditu ideia batzuk lokalera, azten gara danok elkarrekin eta azkenean ateratzen da abesti bat eta beste zati bat ateratzen diogu, edo zentzu bat bilatzen diogu ideia horri. Baina hori, orokorrean egiten ditugu abesti danak elkarrekin. Danak. Bai, orokorrean, kontatzen duzu, rockean nahiko abesti gogorrak dituzue, eta hor, atentzioa ditzen du saxoa, ez? Nondik dator ideia hori, hor saxo bat sartzeko ideia hori? Gu, Laurak ezagutzen gara txikitatik, ikasi genuen
eskola berdinean, eta hasi ginen jotzen lonja bat geneukan, eta hasi ginen jotzen abesti ezberdinak, eta azkenean atera zen ideia bat horrelako talde bat egiteko, eta hasi ginen abestiak egiten, eta ondo ateratzen joan zen, ez dakit, ondo entzuten zen saxoa, eta azkenean. Igual, iago lutzen da jazzarekin, edo... Edo blues rockarekin irabilizan da asko, edo, bueno, egiatan rock and roll eta hard rock disko askotan sartu izan dira bandak atzetik, baina egia da, igual saxo bat gure musiken ez dela osoikoa. Baina eske kontua izan zen gure laguna ginela, kuadrilla berdinekoak. Zen duten banandu nahi, ez? Eta elkarrekin jotzen genuen, elkarrekin jo nahi genuen, eta ikusi genuen modua. Zegoela gure gustoko genituen... Sartzen genituen, eta... Bai, gustoko genuen musika egin genezakela elkarrekin, eta saiatu ginen, eta gaur arte. Bai. Bueno, lehen, hori, apetu dugu, lehen 6 zineten, ez? Hori bat joan zen, abeslaria, uste dut. Bai. Gain zeine, zuk abesten duzu orain, edo nola egiten duzu, nola banatu duzu lan hori, edo... Gehien batzu abesten duzu. Eta gero korak egiten ditugu. Eta horrekin aurrera bat. Gehien bat nik abesten dut, egia da Aitorrek bebaiek abesten duela, koroak edo abeslari bezala, baina, gehien bat nik. Nola betetzen da horre, taldekide bat alde egiten duenean, zaila egiten da, molatu behar izan duzue abestiak, edo lehen ere abesten zenuten eta gitarra, abesten zenuten eta gitarra jotzen zenuten, edo? Bai, askotan abestu izan dugu lokalean, Mikel Joan aurretik. Baina abestiak ez ditugu asko aldatu. Aldatu dugu baten tonoa erosoago egoteko, baina bestela aldatzen dena da ahots mota. Ja. Esan dugu, nahiko kanta kaineroak dituzue, eta justo, euskaraz bat edo bi dauzkazue, eta justo da lasaiagoa, ez? Edo balada, edo bentsate zuen bandkampean dagoena, ematen du hori. Lasaiagoa dela, zeratik euskaraz dena, edo kasualitatea izan da. Kasualitatea izan da. Kasualitate hutsa. Hori idatzi genuen duela urte batzuk, eta egia da, berez abesti horiz genuela grabatu estudioan, eta saiatu ginen lokalean zuzeneko bat bezala prestatu, akustikoan, eta ikusita, hori entzun duzu eta ikusten da hori oso amateur dela grabaketa hori, baina egia da oso pozik geratu ginela. Guk egin genuen oso baliabide gutxirekin, eta gustura geratu ginen eta sartu genuen bai maketan. Baina hori, euskeraz izatearena eta lasai izatearena kasualitatea izan da. Apatu zuen diskori, hemen daukagu ez erakusteko. Non entzun daiteke edo non eros daiteke edo... Hori bandkampean dago, gure bandkampean. Edo gure kontzertuetan ere. Kontzertuetan hori da. Basarete, hori dauzkagu saltzeko. Ondo. Azken aldian, nahiko kontzertu asko ematen ari ez, edo... Bai, asko mugitu gara, orokorrean asko mugitu gara. Bai, kontzertuak eduki ditugu, igual uste baino gehiago. Baina, azken aldi honetan bez ez ditugu asko eduki. Berez gaude prestatzen baita diska bat, orain grabatuko dugula. Eta Mikel joan zenean, hori, gauzak bastante aldatzen dira. Eta orduan, prestatu behar genuen... Izan duzu paroi bat, berriro kokatzeko eta... Bai, eduki genuen paroi bat, baina oporren kontuagatik, Eta gero, hori, saiatu gara disko berriaren prestaketa, edo disko berria lantzen lokalean, eta ez ditugu kontzertu asko bilatu, baina bate sortu zaigu. Baina, bai, 2018ko udaberrian eta kontzertuak eduki genituen, eta 2017an batez ere kontzertu desente eduki genituen. Eta oso kontzertu politak. Politak, zerti... Politak guretzako, esperientzia politak izan zirelako. Duela bi uda joan ginen kanpora lehenengo aldiz. Kanpora, Euskal kanpo. Non egon zineten, ba? Badajozeko herri batean, festi txiki batean. Eta nola sortzen da aukera hori, edo? Haukazu manager bat, hortik... Atzotik bai. Joder. Hori sortu zen,
geologia ikasten dut, eta joan ginen praktika batzuk egitera Extremadurara eta Salamankara, eta azkeneko gaua pasatu genuen herri horretan, Monesterion, eta... Eta diru gehiagi utzi zenuten tabernan, ez? Eta hoteleko jabearekin harreman bastante barregarria sortu genuen, bertako ez du goratzen San Isidro eguna zen edo... Eta, berbena bat zegoen herrian, gure azken eguna zen, eta joan ginen ikasle danak berbenara, berarekin elkartu ginenan, eta hori katxondeo askorekin egon ginen ordu txikiak arte. Eta handik bueltatu eta pare bat astetara edo, Facebooken topatu genuen tipoa, eta nire pisukida zenak esan zidan, bidali oso mezu bat, kontzertu bat eskatzen hotelean. Berak egiten zituen urtean zehar kontzertuak hoteleko tabernan. Eta tipoak esan zuen baietz. Festival bat montatu behar zuela uztailean, hori izan zen ekainean uste dut hitz egin nuela berarekin, edo maiatzean, eta uztailak batean bertara ibatea, eta joan ginen. Sare sozializ, lehenengo sare sozial analogikoei esker, eta gero digitalei esker. Bai, claro. Erabiltzen dituzue asko, sare sozialak edo internete orokorrean? Ez asko, daukagu Facebooka eta Instagrama, baina... Hori, euki... Daukagu. Baditugu, baina... Ez duzue jarra morandirik egiten. Ez que denbora asko eskatzen du. Eta askotan, egia da horretan igual usten dugula. Azkenean promozioa ez, talde baten... Kontzertu guztiak iragartzen ditugu, diskoak irten zirenean iragar genuen, kamisetak irten zirenean bai, baina ez dugu beste... Hori, erabiltzen dugu gauza horietarako, bakizu, ez... Ez daukazue planifikazio bat, edo ez dago taldean digitalaren aditu bat, edo... Baina, hori, kontzertuetarako eta gauza horietarako, ia beti jartzen ditugu kartelak, ordua, testutxo bat. Aipatu dugu zuen diska, laster etorriko den beste diska, merchandising-a ere daukazue, ikusten duzuen ni kamiseta. Zale super forofona izela. Eta Iron Squad. Hauek ere, imaginatzen dute zuen kontzertuetan daudela salgai, edo interneten ez da, edo online... Bandcampen dago disk, badaude, Bandcampen badaude. Kamisetak eta... Egia da, eta kamisetak aldira lortu bai, zan da Old Tower Staff, hor vinilo denda berrian. Ondo. Hortik pasatuko gara erostera. Ondo. Eta zuen kontzertuetara jango gara ere. Orain, hau jasoko dugu, pasatuko gara beste setera, eta abesti pare bat edo hiru joko ditugu. Vale. Eskerrik asko, eta momentu batean bueltatuko gara. Orain arte.
besteen begietatik iesean aurrean Guamar polizia oiuak pilotak eta guerdian errepidean bertan bustita hasi korrika orain bihar ere berdina izango da betiko tabernan ez du izango hitza ikusten zaitu gertu eta urrun zaude ikusten nauzu argi eta ilun dago ikusten zaitu gertu eta urrun zaude ikusten nauzu argi eta ilun amildegi batean eserita izan zinen nere bizitzako mendilerroa eskutik helduta topatu genuen gure gailurra baina orain ibai baten moduan iritsi gara iritsi dago gai ez genuen momentua konturatu eskuak askatzeko unea hau da ez larritu dena ondo joango da bide lagun ditu eguzkia eta argitasuna guztiagatik txalo bat guztiagatik zoriona bizitza ez da portu bat aska ezaztu itxasuntzia guztiagatik txalo bat guztiagatik zoriona bizitza ez da portu bat aska ezaztu itxasuntzia gogora ditzagun barri guztia hori baita geratu behar zaigun erentzia istura eta pozan hasten dira nire barnean akaso hauetan dazte
dela esaten da. Gogora ditzagun bale guztia, hori baita geratu behar zaigun herentzia. Testura eta pozan hasten dira nire barnean, ta batek daki noiz behin bueltatuko garen mendi horretara. Guztiagatik txaloa, guztiagatik zoriona, ez da portua, baska ezaztu itxasuntzia. Guztiagatik txaloa, guztiagatik zoriona, ez da portua, baska ezaztu itxasuntzia. Shows you want it out to worry about your nose. You could be talking about it, but your boss